Eta lehenik eta bain eskerrak ematea prentsa horreko honetara etortxagatik, eta, espero dugu ere bai zuen oporraldia ondo jun izatea, eta, gaurko egun honetan ikaskurte politikoari hasiera emango diogu esken hitzatik, eta, normalaren moduan bi elementu nagusi zentratuko dituzte gure prentsa horrekoa, alde batetik Espainiako gobernuaren eraketa, eta bestaldetik hemen 2024 urtean izango ditugun hauteskunde autonomikoak. Uztailaren 23an, Hiritargo Aurrerakoiak saihestezina zirudien eskuindarren garaipena saihestu zuen, hala ere ezin dugu ezkutatu eskuinak indartsu daudela, bai estatu mailan, bai Europar Batasunean eta baita ere autonomia erkidego askotan. Eta, horrexegatik ere bai, legaldi konplexua izango ditugula. Neurri eta erabaki ausartak beharko dira Espainiako gobernuan eta baita ere mobilizazioak beharko dira lortutako aurrerapenak defendatzeko eta baita ere pendiente dagoena konkistatzeko. Ezker anitzatik, modu positiboan ikusten dugu negoziazio prozesu honetan eztabaida territoriala lurralde egituraren inguruko eztabaida zabaldu izatea. Eztabaida politikoaren ondoren, era batera edo bestera, islatuko diren jarrera eta ikuspuntu ezberdinak mahai gainean jarriz, adostasunak bilatu behar dira. Hamarkadak daramatzagu, ezker anitzatik, Izquierda Unidatik, Estadu Federal Errepublikar bat aldarrikatzen. Alde guztien borondatearekin eraikia, deszentralizatua eta federala. Beharrezkoa den eztabaida honek ezin du bigarren mailan jarri eskubide zibil eta sozialetan aurrera egiteko beharra, bai estatu mailan eta baita ere hemen Euskadin. Eskubide horiek etxebizitza legearen aplikazioan, lan eskubideetan, eskubide feministen aurrerapenean, trantsizio ekologiko justuan islatu behar dira. Badakigu, PSOE eta Zumarren arteko gobernua osatzeko negoziatzen ari diren alderdien artea, adibidez, EAJak erresistentziak dituztela agenda horrekin, etxebizitza legearen bozkaketan eta etxebizitza legearen prozesuan ikusten ari dugun bezala. Badakigu ere bai, PSOEk erresistentzia handiak dituela konpromiso programatiko zehatzak sinatzeko, baina guretzat bai Izquierda Unidarentzat eta bai Zumarrentzat horiek ezinbestekoak dira. Ezinbestekoak dira Espainiako gobernu berriaren helburua ezin izan delako soilik eskuina eta ultraeskuina gelditzea. Ezinbestekoak dira Espainiako eta Euskadiko herritarren eguneroko errealitatea, ez baitira bankuen eta elektrikoen moskinen zifra eskandalagarriak. Errealitatea, egunez egun, momentu honetan, elikagaien prezioen igoera eta bizitzaren garestitzea da. Naiz eta oraindik ere, koalizio gobernuaren neurri esker, Estatu Espainola Europar Batasunaren inflazio txikien daukan herrialdea den. Esaten duen moduan, agendak markatzen duen beste mugarria 2024ko hauteskunde autonomikoak izango dira. Ezker Anitza Izquierda Unidak eta Elkarrekin koalizioak Euskadiren zerbitzu publikoak defendatzen jarraitzeko prest agertuko gara. Osakidetza, hezkuntza publikoa eta gizarte zerbitzuak EAJaren eta PSek dekretatutako prekarizazioaren aurrean izan zerbitzuaren kalitatean zein lan baldintzena. Berriz ere aldarrikatzen dugu zikloa aldatzeko garaia dela, bai, eta gobernu kontseiluaren bileretan gehiengoa eskertiar eta aurrerakoiak izateko garaia bada. Legebiltzarretik gobernu kontseilura. Asteartean, zerbitzu publikoak indartzaren alde zegoen urkullu bat ikusi genuen, baina azken urteotan zerbitzu publikoak hondatzea agindu du bera eta bere alderdiak. Eredu horrek, hainbat eta hainbat zerbitzu externalizatzearen aldeko apustua egiten du. Osakidetzaren narridadurarekin, adibidez, etengabeko arretako guneen itxierarekin, ordutegien murrizketekin, itxaron zerrenden asuntuarekin. Eta baita ere, ikusten dugu nola Euskadiko osasun aseguru pribatuen hazkunde esponentzialarekin alduenak salbatzaren aldeko apustu sakona egiten duela EAJak. Edo, adibidez, sistema publikoan, hezkuntza sistema publikoan, plaza nahikoak dauden ikasgelen itunak handitzen jarraitzaren aldeko apustua jarraitzen du egiten EAJak.
Legegintza honek edo geratzen diren hilabete hauek bi eztabaida nagusi izango ditu. Alde batetik, hezkuntza legea. Ezaguna da gure jarrera hezkuntza legearen aurrean. Lege proiektu horrek ez du oinarri akordioa errespetatzen eta sistema publikoa ahultzeko sendoaren aldeko apustu bat egiten du. Itunpeko sare pribatuak indartuz. Gaurko egun honetan, dei egiten digu, bai EH Bilduri eta bai PCri gogoeta egin dezaten, hezkuntza publikoa, kalitatezkoa eta bizi dugun segregazio handienen aurkako borrokatuko duen lege baten alde egin beharraz. Eta bigarrena, legebiltzarrean behintzat, klima aldaketari eta mugikortasun legearen inguruko eztabaidak izango dira, zeinetan EAJ eta PSren proposamenak ez duen inolako konpromisorik finkatzen emisioen murrizketa drastikoari buruz. Baita ere, ez dakigu legebiltzarrean edo legebiltzarretik kanpo fiskalitatearen afera mai gainean jarriko da. Ezkeran hitzatik, Elkarrekin koaliziotik urteak daramatzagu EAJak, PSek eta PPek sinatutako erreformatzeko beharraz hitz egiten. Izan ere, Europako fiskalitatearen batez bestekotik 8 puntura uzten gaitu, urtean milaka milioi euro direnak, eta gainera lan errentak dira 155 baino gehiago ordaintzen dutenak, kapital errentak 11%ra iristen ez diren bitartean. Afera honetan, galdera bat EAJak eta PSek erantzun beharko dute. Eskerrekin hitzarmenak sinatuko dituzten, edo PPek Iturgaiz eta Ayusoren alderdi popularrarekin sinatuko dituzte erreforma berriak. Beraz, hastear dagoen kurtso politiko honetan, eskubidetan aurrera egitea dugu jokoan. Sistema publikoa indartzea, guztiontzako Euskadi bat eraikitzea, edo EAJari bere nahiera egitea eta desegiten ustea. Guztion eskubideen kontura. Hauek dira, aurrean ditugun erronka nagusiak eta eskeranitzatik, humiltasunez, baina irmo jarraituko dugu lanean.